Bakea tokian eraikitzen izenpean nazioarteko konferentziari ekin diote gaur Donostian. Goizeko 9:30 aldera iritsi dira Aieteko bakearen etxera bertako hainbat politikari eta nazioarteko alkateak. Harrera egiten egon dira Juan Carlos Izagirre Donostiako alkatea eta Bixente Zaragoeta konferentzia honen ohorezko patroia. Bihar eguerdira arte hitzaldiz beteta egongo den topaketa honen helburua, nazioartean izan diren esperientziak trukatu eta elkarrekin bakea eraikitzea da. Hala azaldu du Juan Carlos Izagirrek. Munduan zehar izan diren hainbat gatazken egoera eta konponbideetan oinarriturik, esperientzia hauek ezagutu, eztabaidatu eta ikasteko balioko dutelakoa nago. Gero guk guztion artean, gure udaletan, instituzioetan ere, hemen jasoko dugunatik irakaspenak atera eta aldela ekarpen berriak egin ditzagun. Aieten bildu diren denek biolentzia eta honek utzi dituen ondorioak gertutik ezagutzen dituztela azaldu du. Ildo honetatik biktimei dagokionez guztien errekonozimendua aldarrikatu du. Nire aldetik, orain arte esan eta egin dudan bezala, zer adierazi nahi dut. Oroimena, aitortza eta justizia behar dituztela biktima guztiak. Makropolitiketatik harago, maila lokaletik lan egitearen garrantzia azpimarratu du. Era berean, Gipuzkoako aldun nagusi Martin Garitano izan da hurrena hitza hartzen. Euskal Herrian bake egarri izugarria dagoela eta hori lortzeko denek lan egin behar dutela azpimarratu du. Baten batzuk, bakeari gerra deklaratu diote. Baina, ziur naiz ere, bake zuzenaren ateak zabaldu ingo ditugula hemen. Etxe honetan, orain 2 urte bezala ireki genien bezala. Monika Hernando, Jaurlaritzako biktimen eta giza eskubideen zuzendaria ere itxaropentsu agertu da konferentziak utziko duenarekin. Bertakoek ez ezik, Hiroshimako alkate eta Mayors for Peaceko lehendakari Matxui Kazumik ere igorri du mezua bideokonferentzia bidez. Eurek bomba atomikoen amaiera lortzeko egiten duten borrokaren berri eman du, eta arraza zein erlijio eta sinesmenei aurre eginez, denen artean konsensuak lortuz egin behar dela aurrera azpimarratu du. Goizeko aurkezpen ekitaldiari Bixente Zaragoetak eman dio amaiera. Konferentziaren patroia izatea ohore handia dela adieraztearekin batera, biktimak izan ditugu gogoan. Politikariei entzuteko eta dialogatzeko eskatu die. Bestalde honen guztiaren ostean, Coviteko Euskal Herriko biktimen elkarteko hainbat kide ere hurbildu dira konferentziara eta parte hartzaileei banatzeko hainbat eskutitz eman dizkio udaleko arduradun bati. Euren iritzia biltzen da haietan.